Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi asteazkena da eta hotza egiten du gogoz. Bai, gaur temperatura bizpahiru gradu jaitsi da. Hegoaldean temperatura maximak 10 gradutik behera geratuko dira eta gaztaldean ez pentsa 12 graduren bueltan. Gainera iparrekialdeko haize fina ibiliko da, batez ere arratsaldean. Beraz, gaur ez da ospakizunetarako eguna. Kontu handiz, ibili gaur, historiak erakutsi baitigu azaroaren 13an ezbeharrak gertatu ohi direla. Eskaldetu zergatik ez du nahi argazkirik eta eskaldetu zergatik. Gaurko egunez, 1985ean, Kolonbiako Nevado del Ruiz sumendiak laba egotzi eta izozgune bat urtu zuen. Horrek luizi bat sortu zuen eta armero herria estali zuen. Latza izan zen 25.000 hildako utzi zituen. Horregatik, 20. mendeko bigarren erupzio volkaniko suntsitzaileena kontsideratzen da. 1908ko Pele mendiaren erupzioaren ondoren. Heriotza kopurua larriagotu egin zen, tokiko agintariek berehalako arrisku zantzu garbirik gabe prebentzio neurri garestiak hartzeko gogorik ez zutelako. Sumendiaren azken erupzio garrantzitsua 140 urte lehenago gertatu zenez, askorentzat zaila zen sumendiaren arriskua onartzea pentsa. Bertako biztanlek lehoi lotia deitzen zioten. Gainera erupzioa M19 gerrilla taldeak Bogotan justizia jauregi hartu eta astebetera gertatu zen, beraz gobernua eta armada okupatuta zeuden hondamendiaren unean. Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan sumendiri lurrale ertzen eta airean dantzari. Ez da gaur aipatu behar dugun hondamendi bakarra izan ere duela 22 urte, 2002ko azaroaren 13an Prestige petrolio-ontziaren katastrofea hasi zen. Mayday, Mayday, Mayday. 2003ko azaroaren 13ko 3:04 dira. Prestige ontziak lehen sorospendeia egin dio itsas salbamenduari denborale gogor baten erdian. Itsasontzia Galiziako kostaldearen aurrean dago, 25 eta 30 gradu artean eskoratuta istriborrera. Agintariek petrolio-ontziak kostaldetik urruntzeko agintzen dute. Urrengo goizean Muxiako biztanlek bere leihoetatik zerumugan petrolio-ontzia ikusi zuten, pitzatuta eta txapapotea botatzen. Marea beltza herrira iristen hasi zen egun hartan eta etzen gelditu hainbat hilabetez. Amanece y en la ría todo es del mismo color. Negro muerte va tiñendo en esas frentes el sudor. Desolación. En el puerto las redes se han quedado sin labor. Handik egun batzuetara azaroaren 19an, larunbata, goizeko 8etan Prestige ontzia bitan zatitu zen. Eta handik ordu batzuetara ondoratu zen erabat, 3.000 metrotik gorako sakoneran, kostaldetik 138 miliara. Itsasontzia ondoratuta marea beltzak Galiziako hondartza ugari bildu zituen. Prestige ontziaren isuriak guztira 3.000 kilometro inguruko kostaldeari eragin zion, eta 1.137 hondartza eta 200 eta 50.000 metro kuadroko azalera arritsua kutsatu zituen, epaiak frogatutako gertakarien arabera.
Azaroaren 21 Nunca Mais herri plataforma sortu zen hondamendi ekologikoari erantzuteko eta gobernu zentralak eta Galiziako xuntak garai hartan alderdi popularak gobernatuta egin zuten kudeak eta politikoagatik erantzunkizunak eskatzeko. Egun batzuetara, Santiagon manifestazio jendetsua egin zuten sindikatuek, oposizioko alderdi politikoek eta Nunca Mais plataformak deitua. Por hacer como que no ven. Y hay algunas situaciones que no quiero repetir. Nunca más lo aprendí con el prestige. Que hay que meter la cabeza para robar la vida por delante. No hay que colarse. No hay que colarse. Por delante. No me va a emocionar comprarme un Ferrari. Txapapotea bezain beltza izango da egun hau bai. Gaurko egunez gertatu baitziren 2005ko Parisko atentatuak. Urte hartako azaroaren 13an arratsaldeko 9 eta 16 aurrera Parisko 10. eta 11. barrutietan Saint-Denisen dagoen Stade de Francen eta Ile-de-Franceko beste leku batzuetan gertatutako hainbat eraso violentu izan ziren. Ezagunena agian Bataclan diskotekan gertatutakoa izango da. Eagles of Death metal hard rock talde estatu batuarraren kontzertuan 4 gizonek 10-15 minutuz jendetzari tiro egin zioten. 80 pertsona inguru hil zituzten. Gau hartan bertan, Label Ekip antzokiko tabernan beste 21 pertsona erahil zituzten Le Carillon tabernako terrazan berriz beste 9. I guess they were silent. That's what the first report said. It seems they were silent through it all. Now what a horrible silence. Eta gertakari ilunekin jarraitzeko gaurko egunez gertatu omen ziren Amityvilleko hilketak. Ezagutzen duzue kasua? Hainbat pelikula egin dituzte gaiaren inguruan. 1974ko azaroaren 13ko goizaldeko 3 eta 4 dira. 23 urteko gazte bat, Ronald DeFeo Jr., ezagunagoa Batch ez izenarekin, jeiki eta errifle eskuan familia osoa exekutatzen du. Gurasoak eta 4 anai-arrebak. Urte bete beranduago, George eta Casey Lutzek eta haien 3 seme-alabek osatutako familiak etxea erostea erabaki zuen, ara bizitzera joateko. Hala ere, handiko 28 egunera, presak alde egin zuten etxetik indar paranormalei egotzitako gertakari arraroak zeudela adieraziz. Ez dakit indar paranormal deitu dakioke, baina gaurko egunez sortu omen zen hipnotismoa. James Brett eskoziarrak asmatu omen zuen. Saiatuko naiz zuek hipnotizatzen igual? Mesedez, gau beltza pasazan ja, Ezin dugu giro aldatu, ez dakit azkenan ameska izokeuko dituzkesi sumendiak, eriotzak, atentatuak. Tira laitzeko igual musika pixka bat, gaur Sara Mansilla dator gurera. Aziko ditu herriz, animaren erdian nauden lore guztia. Bai, Sara Mansilla izango du hemen akustikoan, baina horrez gain Eire Maiak Appalachian Mountains delakoen inguruan hitz egingo digu. Eta doinuetatik haratago tartean Ainara Unanua izango dugu bere kantu kutxunak zeintzuk diren azaltzen. Eta maite dutak, eta maite dutezak, eta maiteko nukeak, eta... Eta Josune Belez de Mendizabal ere gurekin izango dugu. Horixe, saio majoa egingo dugula. Gu bezain majoak, gaur kafea izotzi gabe mesedez hori bai, Zuk beti hartzen duzu kafea izotzi gabe. Beti. Entzuleo, azaroak 13 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleo Gartxo Tunsain Letona egunon. Egunon, ekipo. Eta zuekin Goiuri ez eizarandi egunon. Hello.
eta nire mikrofona geldik egoten bada, izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 859 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu, azaroak 13, gu hemen 3, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Utxik dago, tani bakarrik dantzan, pausoak neurtu gabe, zure gana iritsiko naiz. Ametxetan ikasi dut, ez dela ametxe egin behar, esnatu baino lehen, lo hartzen saiatuko naiz. Ezabatu nun, zure zenbakia, galdetu gabe hortzaude bostetan betiko tokian, ezabatu nun. Datorren astean izango dira elkarrizketa akustikoan gurekin, Indabetarrak eta euren azaletik kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa, eta azaletik edo sakontasunetik norberak aukeratuko du, gaur maite dutak nondik nora kontatzen dituen. Gartxotun zain letona, zein da zure maite duta? Gaur nago ni pixkate goiurik oikoa duen jarrera horretan. Maite dutik gabe zaude? Ekiumi? Badauzkat, baina... Nahi duzu ni astea? Bai, hasi zaitez. Badauzkat batzuk eta aukeratzen ari naiz, Ez dakit maite duta dan edo ez dan, ze atzo azken orduan erabaki nuen, Ismael Serrano ikustera joatea Bilbora. Arriagantzokian, kontzertua, eta... nazen zaizkit maite ditutenak, ze polita da, zure bizitzako azken, ez da git, 20 piku urtetan, 25 urtetan, edo 23 urtetan, edo, musika banda izan den artistetako baten kontzertu bat ikustea, eta hor atzera begira eta kantu zarrekin, eta kantu berrikin, aritzen den artista batekin, nola baite, bizipen asko eta gauz asko korapilatzen, edo nahasten dira hor, eta alde hortatik maite duta. Ez dut batere maite, kontzertu batean kantantearen, abeslariaren ahotsa entzuten ez denean. Eta are gehiago musika estilo konkretu batzuetan. Badaude estilo batzuk, non ahotsa estaliago egon litekeen, baina kantautore baten ahotsa ezpaden zuten, eta bere letrak justu lertzeko gai balin bazara, zerbait teknikoki ez da bilondo. Baina batez ere ez dut... Disko askotan gertatzen da. Disko askotan gertatzen da. Diskoetan ez dela entzuten ahotsa ere? Bai, ez dela ulertzen. Letrak, ja, bai. Baina batez ere, ez dut maite, joera hau, daukanak, antzokiak betezeko gaitasuna daukanak, minimalismo ekonomikora, ze nik ez dut uste kontzeptuala danik, jotzeko joera hori, eta Ismael Serrano azkenek urtetan ikusi dut pianista da txelo batekin, ikusi dut erdi bakarrik, ikusi dut atzo pianista eta pianistarekin, horre artista gonbiatun moduko bate ontzan, baina. Eta, egia esan pixkat faltan botatzen dut, eta maite dut The House from the Window botatzen duten talde horiek ez, etxea lehiotiken, eta banda handia, bandak gozo, garaibateko artista handien moduan, aize sekzio batekin, edo soka sekzio batekin, edo
Eta hori egia da, estilo batzuetan, igual ez daukela zentzu hondirik, horrera jotzea, eta sintetizagailu eta sekuentzietara eta gehiago jotzen dela. Baina esango nuke, iaia estilo guztietan badagoela tokia zuzenean musikari gehiago izateko, eta horregatik diot, baduenak, gaitasun hori baduenak, uste dut, erabili beharko lukeela gaitasun hori benetan banda osatzeko. Eta bale, behin egin nahi duzu, antzerki moduko bat, minimalista, oso ondo, baina nire atzu Ismael Serranoren kontzertua egin zitzaidan oso luzea, egin zitzaidan berriro, bere egoa eta bere historiak eta kontatzeko sortutako gidoi antzestu bat ola pixkate akalfador egiten zaidana, igual lehenengo aldiz ikusten baduzu entzuleok, batzaizue horrela irudituko, nire ikusi duzunean, bestakit, 20 alditik gora Ismael Serrano eta azken urte askotan, historia berak eta, eske soy un cantautor triste eta olako zeak eta, pixkatatean nintzen, hola, besti gabe. Eta gaur hausen hartzen, pentsatu dut, pixkat pena. Niri goizeko zazpiretan audio bat bialdu diazu, pena hori adierazten. Nik uste nuen zerbait pasatzela, baina nahi nuke Gartxotin ikuspegia, ze Gartxotik ikusi zuen Ismael Serrano lehenengoz bira honetan duela hilabete Donostian. Akaso sentsazioa sorpresa zkoa da, ez? Hori da. Zuk askoz gehiago ezagutzen duzu bere jarduna, bere ibilbidea, eta niretzako sorpresa bat izan zen. Arrazoia emango dizut 2 ordu eta 20ko kontzertua jozuela. Eta ohituta hemen 50 ordu beteko kontzertuak ikustera, orduan niri luzea egin zitzaidan, baina egia da, planteatzen zuen hori niretzako dena berritasuna zera, eta hori akaso izan zen eramangarriago egin zuen, eta gustatu zitzaidan, eta gainera esan dizun bere garean, Donostian jozuenean soinua oso ona zela iruditu zitzaidan eri, orduan ez dakit akaso Donostira etorri bertzinen erekin. Bai. Eta kuriosoa, ze hau ja pixkate frikismo teknikoa, baina Ismael Serranok azken urteetan abesten du diademako mikrofono batekin. Bai, hori baina nik ikusi dut diademako mikrofonarekin, ahotsa ozen, ondo aurrean, beraz, arazoa ez da zen mikrofono erabiltzen duen. Baina kuriosoa iruditzen zait, defentsa hori, eta badakit, hemendiken aste gutxitara, Ricardo Arregi sarietan esan ezinekin Janire Erantzabek eta biu jo behar dugula, eta diademako mikrofonoekin abestu behar dugula. Eta esan nion Janire ere bida Ismael Serrano eta Jakob Zurea ezela. Eta, bai? Ricardo Arregi sarietan jo behar duzu? Ostras, igual hau ezintzan esan. Agian, bat ezintzan esan, eta bi, badakizu nik sari hoiekiko boikota sentitzen dudala. Matxo maitia. Ez dugulako jaso! Oraindikuk merezitako saria Gartxot. Hain merezitako saria. Esan barruen, gero hau moztu egingo dugu. Batzutan esaten dute hori, ez? Gero hau moztuko dugu. Eta, ez, hau orain gertatzen ari da. Bai, edo podcast batzutan erabiltzen dute... Edo siglak, en plan de... R.A. Hau gertatu da. Bai. Begira. Mira, gauzat esango izut. Sariekin badago beti... politikari bezala irabazteko joera. Ze sariak ematen baizkizute, bai, eskertzen duzu, eta ondo daude. Baina askotan sariak jasotzeak ere, esan nahi du, bazaudela mainstreametik gertu, baina batez ere bazaudela establishmentetik gertu. Eta gure herri txiki honetan ere, saririk alternatiboenak establishmentarekin lotuta daude. Beraz, zerete enteratzen nik... Barron. Damakizkit 4 urte sariak erreklamatzen, eta dagoeneko hartu beharko zenuketen, honezkero, begirago, jureren urte betetzegunean, zergatik ez diogu sari bat oparitzen. Eta 4 urte pasaira, 4 urte betetze horren zai, eta ez iristen. Hor usten dute. Baina oso ondo zuek zuen diskurso politikoarekin. Zerien aurkako diskurso politikoarekin. Bai, egia esan, diskurso politikoen kontu hauek ere puri-purian daudez, azkeneko egunetan kontzertu benefiko asko egoten ari dira, eta uste dut diskurso politikoetan erosoegi sentitzen ezen jendeari diskurso politikoetan egoteko espazioa sortzen ari zaiola, eta jaso ditut hainbat iruzkin, hainbat artisten diskurso politikoen eskasiaren edo sakontasun faltaren edo inguruan, eta hor ere badago zera osnartua. Baina, denak ez du politika izan behar, politika... en fin, naiz gehiago murgilduko lokatzoetan. Goi hori, zein da zure maite duta? Maite dut eza dukat. Eske bazekin Gartxotek maite dut eza. Nik ere bai, aseke... Ekarreko nula. Saio honetan hitz egin dut nik noizbait Marta del Castilloren inguruan,
Marta del Castillo duela urte asko erailtzuten neska Sevillako nerabe bat zen, eta, bueno, ez da sekula argitu, ze gertatu zen zehazki Marta del Castillorekin. Eta kontua da, ikusten dudala noizean behin Twitterren bere izena, eta orduan pentsatzen dudala, hala, agertu dira, bere gorpuzkiak, ze familiak behin eta berriz hori eskatzen du, ez? Non dago Marta, ze ustezko hiltzaileak kartzelan daude, baina familiak ez daki Martaren gorpua non dagoen. Eta orduan, behin eta berriz aldarrikatzen dute Martaren aitak, Martaren aitonak, Martaren lagunek, ea non dagoen gorpua, ze berreskuratu nahi dute Martaren gorpua, eta nonbait deskantzatzen utzi eta eduki leku bat benetan joateko, negar egitera eta dolu hori benetan prozesu hori abiatzeko gorpua nahi dute. Eta orduan gaur ikusi dut Twitterren trending topic zela Marta del Castillo. Trending topic da, Twitterren une oro daude 10 gai agertzen direnak horratal batean, direla momentu horretan txio gehien sortzen dituzten gai. Ez izan daiteke Grammy sariak, Pedro Sánchez, Valencia eta Marta del Castillo. Horrelako zerbait. Horrek esan nahi du, gai horren inguruan jende asko ari dela hizketan. Gaurko trending topic horietako bat Marta del Castillo zen, eta pentsatu dut, honek esan nahi du, zerbait gertatu dela, ikerketan aurrera egin dutela. Gorpuak agertu direla ziur aski, zein beste jendeari balin bada Marta del Castilloren inguruan hitz egiten hori izango da. Eta sartu nahi zue iratzeko, eta etzen hori. Zen, gizon inutil batek, streamer, youtuber edo hauetako batek, txio oso iraingarriak jarri zituela Marta del Castilloren inguruan, eta orain kontratatu duela ez dakit ze telebistakatek pertsona hau, eta orduan azaleratu egin dira berriro txio hauek salatzeko, pertsona honek hau eta hau esan zuen, eta eta orduan sekulako amorrua sentitu dut, ez pertsona horrek esan zituen gauzengatik, baizik eta benetan ilusio izpi bat sentitu dudalako pentsatuz, agertu dira Marta del Castilloren gorpuzkiak, eta familiak hainbeste desiatzen duen hori gertatu da, eta decepzio izan da ikusteak, izan dela senyoro baten tontakeria. Me gusta lo simple, lo cotidiano, sentarme en un parque, estar a tu lado. Josune Belez de Mendizabal, egunon. Egunon danoi, gaur entzuten zait? Oso, zeina zure maite duta, Josune? Nire maite duta, beste egunean horrastelenean arazoak izan genituen, eta bat aipatzean joan, nik uste dut entzuntzela zerbait ez dago juri, ez dakit zerbait entzun zuen. Oi hartzungo neskatilei, gure tailerrean parte hartu zuten oiei, musuak eta eskerrik asko euren energiagatik. Hori izan zen, astelenean nik uste dut amaitu nuena esaten. Eta orain beste batera noa. Beste bat prestatu dalako, nik etxeko lanak egindak ekarri ditut gaur, begira, nire maite duta aurrekoan ikustu dut hasi ginenean txiribueltarekin diot ikasturte honetan, aipatu nuela Kepa Mendizabal izeneko mutil bat, juntzitzaigula holan bapatean, zeukan ez gaixotasunik ez ezer, eta egon batetik bestera juntzen, ez da? Eta aurreko ostiralean egin zioten lagunek, bere urtebetetze eguna zen horretan, edo izango zen horretan, jai bat. Geldoradon, rock and roll klub batean non bera bazkide zen, eta askotan oso maite zuen musika. Aipatu gonen ere bere gunean Tobalina jaialdian, Burgosaldean ere bere omenez, egin zutela, antolatu zutela aurtengo edizioan Tobalina jaialdi hori. Eta orduan izan zen oso unkigarria zehor, batu ginen ezagun bezala, ez lagun adizkide, baina bai, elkarren artean ere bagenituen beste pertsona batzuk, holan komunean, eta oso polita izan zen, nola antolatu zuen jaia, bere familiare bazegoen, eta ze kurioso ere, ara sartu, eta ara bestea, ezagutzen dut, eta bestea, eta beti esaten dugu, Gasteiz, txikia dela, edo, komunitate batzuk daudela, bai euskal gintzarekin lotuta, bai kulturgintzarekin, eta holan, eta orduan, sorpresak hartu genituen, prestatu zioten olako
Ni jo nintzen goiz, zeurreko gunean oi hartzunera joan behar ginen. Baina, atxaldeko 7:00 ez dakit ze ordu txikitar arte, prestatu zizkioten kontzertuak, berak maite zituen kanta hoien, bere taldekideak ziren, taldekideak ez, baina lagun asko zituen musikariak zirenak, eta orduan abesti pilo bate antolatu zituzten, musika talde ezberdinekin, gero luntxa ere egon zen, bideo bat bere argazkiekin, oso hunkigarria. Eta nire maite duta, hori ez, ikusi nuela zen olako maitasuna zioten pertsona honi, niretzat ezaguna zena eta bere adierazgarriena zela bere irribarrea, beti agurtzen zintuena irribarre batekin. Eta, jakin genuenean beri heriotzarena nik oraindikan inpaktatuta jarraitzen dut, esan dut, ez da posible holan bizitzaz beteriko pertsona bat, egun batetik bestera, alde egitea. Eta hori oso polita izan zela, eta nire zorionak, laguntalde eder horri, prestatu ziotela omenaldi ederra, berak antza, horrela esaten zuen, Depogesek izandako, abeslariak izandako antzeko hileta bat nahi zuela ez, jai modukoa, eta izan zen benetan ederra, eta, abestu genion zorionak zuri, horrek ere utzi ninduen pixkat, ez, kontrajarrian ideiak, ze, klaro, ja ez dagoen norbaiti bere urtebetetze eguna izango zen horretan abestea, oso hunkigarria izan zen, baina, hori, nire maite duta hori, maitasunez beteriko jaia izan zela, eta orduan konturatzen zara, pertsona horrek zenbat utzi duen hemen, esentzia hori. Eta urtebetetzez ari garela, eta txiri buelta egingo dut maite duta honetan, Ane Guevara zorionak itxaron, hau nahi dut grabatu gero berari bidaltzeko. Ze bere urtebetetze eguna, nola bizi duen gure Ane Guevarak, eta aipatu zidan oso pozik egongo zela gaur, grabatzen ari naiz, hola, miratzeko, Ane Guevara, zorionak hemen, naiz irratian. Gebarita. Gaur Gebaritak ez du egingo, berak esaten duen bezala, ni el huevo. Ze gaur jai hartuko du, eta orduan, hortxe ongo da, arratsaldean bere zorion jaitxo batera jungo naiz, agurtzera. Ane Guevara, gaur Gasteiz horbiltzen balin bagara, Ane Guevarak tragoa ordaintzen du? Horrela esan zian neri, baina gero esan nion, Gebarita, kontuz, ze eskuza bala da, gurean, eta klar, azten da ordaintzen da gero, ui ama, digo, klaro, neska, guk antzerkia egiten dugula, ezin gara ibili holan, txas, ez, dirua holan. Vale, ez gode gonbidatuta, Goiuri. Baietz, etorriko zaretelakoan, zea, zuek handik tolosatik ona, zate etorriko. Ui! Torri, kubatak daudela. Antzerkia nola ematen duen, Pasagara potutik kubatara. Hori, informazio hori ziurdatzen badu Guevarak, akaso nordaki. Baina, zuek ikusteko modu profesionalean ere, datorren asteburuan baduzu, esango nuke emanaldia ere, ezta? Datorren asteburuan, bai. Ezken, ni astero noa. Datorren asteburuan bazaretela. Lau egunez, Inigo, gertatzen dena da, asteburuko boloak ja salduta daude. Hemen gaude, aurten egin dute nolako revival bat off-lokal izeneko egitura duten antzerki motzekin, eta gaude Gasteizko antzerki jaialdiaren baitan programatuta, eta dira, 4 egun jarraian, eta egunero 2 pase egiten ditugu. Daisy Crazy, bai. Baina etor zaitezkete, noski, Nola dagoen Gasteiz, Puripurian dabil iria, oraintxe, hotza dator, eta Gasteizarrak egiten dutena da, hotzari aurre gauzak antolatzen. Eta argazkia gaina ikusten baituzu, Inigo, gor arropa gutxirekin gabiltza, baina 20 minututan dana ematen dugu. Izerritan amaitzen dugu, beraz, bai. Eta Josune zer esan nahi diguzun, gu hor arropa gutxirekin gabiltza horrekin. Ez gutxi daukagu, ematen dugu teenagers, holan top batekin, minigona, baina gero mugitzen gara pilo bat, Daisy Crazy zari naiz, Gero, hori, nahi duenak ikusi, badakizu, berotuko gara, hartu nahi duzuen bezala. Baizu, eta ari nintzen esaten, Gasteiz tope da biela, ze arte eta lanbide eskolaren inguruan ere hitz egin nahi diguzu. Bai. Begira, 250 urte bete ditu arte eta lanbide eskolak,
badira urterak, Nik badaukat osaba bat eskultorea dena, eta bertan ikasi zuen, eta jende askok, batzutan amater moduan, eta amater esatu dudanean da, ogi bide badaukate, baina gero aradoaz zerbait ikastera, aisialdia pasatzera, eta gero kriston doaia daukatelako ere bai, hemen Gasteizen jende asko pasada eskolatik. Eta aurten, 250 urte beteko ditu, ospakizunen artean, izango dira zenbait izen, bai argazkilaritzarekin lotuta, adibidez David Jimenez, edo ta ikusentzunezkoekin lotuta, Carlota Nelson, Cristina García, gero beste bat ere oso ezaguna, hau ezagutuko duzu, gure gasteiztar mundialena da, nazioartekoena, Sonia Estebez, realizadoreak ere hitzaldiak emango ditu, gauza pilo bat egongo dira urte osoan zehar, eta horretaz aparte, bitxitasun bat, berezitasun bat, bitxikeri bat, badakizue zuek, nik kartetan zuek zaletasuna dakazue? Kartetan ibiltzen zaete? Ni asteburuan musean ibili naiz, eta lau partietatik 3 irabazi nituen. Niri karta jolas bat azaltzen didaten bakoitzan, nire buruan agertzen da tximinoa, txinda egiten. Goiuri, ni idem. Eta hemen, baserri inguruan, Aitona Amonek asko, ez? Jolasten zuten, eta, bertan erabiltzen zuten, nik ez dakit pokerra edo musa edo zesan duzu, Inigo, ni bebai, tximinoa. Musean aritu nintzen, bai. Bai, ez dakit berdina diren. Eniari natzaizue Fournier karten inguruan. Bai, Fournier. Claro, Fournier da erabiltzen dena, hau da, ez dakit horrelan esaten den, baina bastoak edo makilak izango dira, ez patak, urreak eta gehiago bat falta zait. Lau dira, ez? Kopak, hori da. Pues hauek Gasteizen sortutakoak dira. Heraklio Fournier, Burgosekoa zen, baina gero hemen enpresa bat egin zuen, eta gaur egun Kutxi kalean daukagu bi bat museo horretan, da, bi bat museo Fournier kartena bebai, bale? Orduan, hauek hemen sortu ziren duela urte desente, eta jakizue, eta ona hemen berezitasuna eta bitxikeri hori, Fournierrek izan zuela, aipatzen ari garen arte eta lanbide eskola honekin harremana. Nola? Enpresak eskatu zien, garai horretan, 1877an, eskatu zien diseinatzeko kartak, gaur egun dauzkagun hoiek, ez hoiek bereziki, baina bai hoietan oinarrituta, gerora etorri ezagutzen dugun karta sorta hori. Eta eskatu zion Emilio Zubier Gasteizko arte eta lanbide eskolako irakasleari, garai horretan, 1877an, eta baita ere, Diaz de Olano margolariari. Orduan, karta sorta hau, gaur egun ezagutzen dugun honek, badauka olako harreman historikoa arte eskolarekin. Eta 250. urte hurrena ospatzeko, berriro egingo dute elkarlan hori eta beste karta sorta berri bat sortuko dute. Así que jakizue, kartetan ibiltzen zaeten hoiek, hemen Gasteiztik abiatu zirela karta hoiek bere egunean, duela, hori 1877tik egin kenketa zeni, enaz batera bila eta berriro agertzen da, tximinoa, txindatekin, txindat. Osone museoa aipatu dut, eta hor Gasteizen museoa daukazuela, eta eskolarekin joan ginen museoa bisitatzena. Bai? Bai, eta ze gertatu zen, hainbat solairu dituela museoak, eta solairu batean badagoela bilduma bat direla karta, naipe erotikoak. Eta, claro, eraman horra DBH lauko testosterona edukiontzi ibiltariak. Beteriko ikasleak. Iritxinera museora eta anari ginela paseatzen, pixka bat aspertuta ez dizut gezurrik esango, adin horrekin ez daukazulako berezik interesik ez, historian, ezertan. Eta alako batean norbaitek topatu zuen bilduma hori, eta hirugarren solairua, bilduma erotikoa, eta denak korreka, guazen ikustea, eta segurako zalaparta sortu genuen, hirugarren solairuan onontzen, baino naipe erotikoen bildumarekin. Oie, junberko naiz ni, aspaldien egon nintzen, baina hori ez dut goratzen, igualen nago ni garai horretan, igual ja, ez? Izan daiteke. Agian ez ziren hain erotikoak, baina adin horrekin. Lehen esan diguzu,
nerabeen moduan zabiltzatela zuen ikuskizun berrian, beraz. Bai, baina horregatik guretzat ez da bat ere, guretzat, baina bai publikoari provokatzen diogu oso modu ezberdinetan, eta karo, ni gaur egun ja, igual bilutzik ikusten duzu norbait, eta netzat horrek ere galdu du esentzia. Bueno, esentzia ez indarra, ez? Artean diot, ez? Bilustasuna eta... Bueno, ez dakit. Ena sartuko hausnarketetan orain, nik ere bigarren kafea behar dut, Osea, batzutan gauza hauek, claro, maite duta, holan, ziztu batean, egin dezaket azkar batean, baina orain olako reflexio sakon bat zuek, hain ondo, esplikatzea dituzuenean gauza guztiak, eta gudiatzen dituzuenean, eta plas, gero, ni txiribueltaka ibiltzen ez hemen, tximinoa eskutik, kontatuko izut beste gauzatxo bat, naipen inguruan, ze gaur deskubritu dut gaiaren arira. Bakizue, aipatu ditugu, ez? Lau familia edo, lau ikur daudela, ez? Urrea batetik. Bale, urrean, ez dakit nola zaten zaio, baina urre txampon handi bat dagoen horretan, karta sortan, Gasteiz jartzen du gainera. Bueno, pues horre identifikatzen du. Bai, hori da, fíjate, osea, eske niri olako terminoak batzutan astu egiten zaizkit, benetan, Alzheimerra daukatere ate joka. Bueno, urrea, hau erlazionatzen zen, garai horretan, dirua eta komertzianteekin, bai? Gero, kopak, lehen astu egin zaizkian hoiek baukate lotura apaizekin. Ezpatak berriz, noblezia eta militarrekin. Eta azkenik, esan dugun, makilak edo los bastos edo, hoiek nekazariekin eta zerbitzariak zirenekin, pixkat, esklabuak ez dakit horrela terminoa, baina bai, ez? Beste mesedetan lan egiten zuten hoiekin lotura. Beraz, badira lau ikur eta lau familia edo lau klase motak. Garai hori erreparatzen ziena, ez? Batetik esan bezala dirua zeukatena, komertzianteak edo, gero apaizak, gero noblezia, hauek ere dirudunak, eta azkenik nekazariak eta zerbitzariak edo, hauek ziela makila, ez? Horiek pixkat, ez dakana ia baliorik edo. Holaxe, hori kontatu nahi nizuen, nik hau deskubritu dut orain. Zeuna. Bueno, eta gero beste bi gauzatxo, ze azkar batean jun behar dut, denbora ematen dit, talde? Gorde gauzatxoak Patrikan, Josune. Ez dakit nola hartu hori, Inigo? Baina, jun zaitez, nahi baduzu presa dokazu, edo isildu zaitez bengoz neska. Hemen korrika eta presaka gauzak egitearen zaleak ez gara. Pentsa, atzo nini joan korrika eta presaka Donostiatik, eta gartxot gizajoa, zebra bidean bestaldean geratu zitzaidan. Erritmoa frenatu behar da, Josune. Ja. Xai, oso gauza interesgarriak kontatu dizkiguzu, astelenean jarraituko duzu gauza interesgarriak kontatzen, eta no rush. Bale, venga, pues hola xe, aber pixkate, hola nusten dudan, aber norbait galditzen duen, ze kontatu behar zuen, kepa, egongo dia desiatzen, baina zein da metraileta hau? Bueno, pues ala, Gasteiztik badoa txiribueltaka. Agurpeina! Zaindu. Aio. Etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste aldetik. Begiak igurtzi zenituen lekutik atera arte. Begiak igurtzi zenituen. Gartxot gizajoa, errepidaren bestaldean geratu zitzidan. Entzuleok, goizeko 10:40 minutu, bagoaz Gasteiztik munduaren beste txoko batzutara, eta hain zuzen ere, Eire Maia Manterola kontatu behar dizkigun gauzatxoak entzutera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Was in the spring, one sunny day,
My sweetheart left me, Lord, she went away. And now she's gone. Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Libratu zara gaur maite dutetaz, Eskerrak, hendikan ezer. Ari zinean hosten... bai. Zure libratu zara? Egia. Oh my god. Alproja lakoa. Bueno, gero tarte alima daukagu, helduko diogu zure maite dut horri, baina egia esan, Ismael Serranorekin bueltaka ere aritu gara, eta, bueno, nola baite. Kolaborazio bat. Kolabo bat izan da, featuring bat. Maite dut featuring bat. Eire Maia Manterola, zergatik egin behar dugu Apalatxian Mountainsera bidaia aurrengo minutuetan? Bueno, beste behin nire TikTokeko adizio hortan, atzo gauian, bueno, jaia betiak aukeratzen zeitela. Zergatik zuzura monak TikToken topatzirezun gauzain inguruan? Gauza gutxi, ez du lertan, segurazki. Igual entzuten eriko da? Ba igual, amama. Muxu handi bat emendik, Iren amamaren zut. Bueno, saioko naiz danentzat esplikatzen zer da nau. Bueno, TikToken nola atzo gauian, atarritzaiten bideo bat, Apalatxian Mountains inguruan, zan neska bat, bere etxekanpoa grabatzen, eta hor ikuste omentzan sosearrarua, kreaturaren bat hor moitzen. Eta bueno, ez ditut sekula bukatzen bideoiek, kaka itetelako gainean. Eta hola jartze du komentarioak, eta erdia ikustet, eta hor saiatzen naiz ikusten. Erabiltzen dituzu iruzkinak horrela babes bezala, nik bai. Nik bai asko. Ikusten dudanean beldurrezko bideo bat dela, nik TikTok ez dut erabiltzen, baina Instagramen ikusten badut bideo bat beldurrezkoa dela, zaina musika jartzen diote askori horrela. Bai, instrumentala musika tipikoa gaina. Eta orduan zaten dut, hemen badat horrelako, zekit, sustoa edo, dalakoa, eta orduan zabaltzen ditut iruzkinak, eta iruzkinak irakurtzen nahi naiz, eta orduan ikusten dut bideoren zati txiki bat. Eta gaina iruzkinetan beti dago komentario bat, tu también te estás escondiendo en los comentarios, no? Ja, ja, ja. Sí. Bueno. Eta, bueno, nahi nun pixka bat ditzein, Apalatxe mendilerruaz, ze oso misteriotsuak dira, atentzio handia ditzeate, eta bideoietan bastante biorrararu dazka, Eta, bueno, hori, kondaira asko hau ere bai honen inguruan, eta guantxe, #HauntedApalachia trend bilakatua, bueno, trenda izaten nahi da, hilabete askotan, bertako biztanleak iotzituen bideoan gatikan, eta, bueno, pixka bat hortaz itzen goet. Badao zitz gizona, uanpuskatua eta bele izekaretik hasita. Se. Bai, gero sakonduko dugu. Bale. Errepikatu azkeneko 3 hitz kontzeptu izeno danak hori. Zitz gizona, hombre polilla, uanpuskatua eta bele izekaria daude han, Apalatxe menditako, kreatura horiek esango diala. Gero Grafton eta Flatwoodseko munstroak ere omen daude. Apalatxe mendiak, naturaz gaindiko izakiz beteta daudela esatea. Esan bezala, TikTokeko #HauntedApalachia beteri dago guantxe, eta milaka bideo agertzaia, izaki horien existentzia erakutsi nahian, askotan egertza ez dela egia, baina, bueno, misterio punto hori, eta justifikatzekotan, jende asko kusteu bertan gertatzeian fenomeno misterio hauek Apalatxe mendilerroak duten aintzinatasun geologikoa dagokiola. Apalatxe mendilerroak Ipar Ameriketan daude, ez dakien antzat, Terranoan Asteia, Kanadan, eta Ipar Alabamaren iristeia, 3.200 kilometro inguru zeharkatuz, hor daude beste estatu batzu, Virginia eta horrelako batzu. Eta hori dana zeharkatzeu oso luziak dira, eta bueno, zeba dia hain zarrak, zeba antzinatasun geologiko hau. Basategue, Saturnon erastunak baino zarragoa diala, eta Ozono geruzak baino zarragoak diala, mendilerro hauek. Lur planetako egunak oaindikan 24 ordu iraute ez zituenean bai, mendilerro hau ja sortzen aizan. Hori zein exaten du? Natural Geographic. Vale. Orduan baliteke. Ziniste deu. Orduan baliteke. Bai, ziniste deu. Bebatzea baita, estatu batu errei asmatzea, pixka bat epikotasun gehiago emateko kontone. Baina ez, beridiko hamen da, 280 milioi urte baino gehiago dazka, Osa, da, ustet, lurrik zarrena, lur planetan. Eta, hoxe, Apalatxetako harrian nukleoa, ia guain dela 1.200 milioi urte sortu omentzan. Osa, guain dikan kontinenteanak batzean ian, hor ja Apalatxe mendilerroko harri horiek sortzen aizian. Eta, bueno, kontinenteak separatzen hasi zeanean, baiak sedimentuak pilatu zituzten, eta sumendiak erupzioak sartu zean, kontinentuak norabidez aldatu zuen,
eta elkarrekin talka intzuten. Orduan lurrikarak eta foinutako harriak erupzionatu intzuen, eta garai oso intentxo hoietan hasi zian sortzen mendilerro hauek, topografikoki kultibatzeko ezinezkoak dianak, baina dibertsitate ekologiko bakarra dakaenak. Osea, da oso leku espeziala zentzudanetan, bakarra munduan, segurazki, eta hoxe, leku hauek horregatik hande bai, fascinazio eta intriga izugarria sortu dute historian zehar, bakarra danez, topografia honek bereziki bertara egokitutako espeziak sortu ditu pixkana. Milioika urte izan dituzte, espezie hauek horta egokitzeko, orduan askotan ikuste ez dian, beste inon existitzen ez dian espezie pilo bat existitzen bendia. Eta basotan zehar posible da apalatxetako basotatik zehar buelta bat ematea, eta segituan ikuste omen dezu espezie horiek bakarrak dialare, bai. Eta, bueno, baitare apalatxen zati handi bat, hoendikan intakto daola esango deu, ez da biztanleria iritsi bertara, orduan bertako aritzak eta izeiak ikutu gabe daude, oso handiak dira eta oso bereziak dira. Eta, bueno, galdera da, posiblea da aintzinako espezie hauen artean monstruak egotia. Igual, bada divertigarria hori pentsatzea, ez da? Entarok nahi du pixka bat monstruoek existitzia. Estatu batutan behar dute? Bigfoot eta movida horiek, no? Ez dakit, Baina, bueno, justo mendilerro hau oso zarra da, segurazki munduko zarrentako bat. Orduan, igual posible da, no? A ber, txoin. Ezakin dina sinistu, tio. Bale, sinistu nahi dezu. Zuk uste duzu Nes lakuan monstrua dagoela? Ez. Zuk? Bai. Berez ez, baina, kontra egita batik. Osa, zergatik bat bai eta bestea ez. Julen Goikoetxea jaunak txiste bat egin du. A ber. Dauke zalantza bat. Zumaian, izeiak eta iseiak desberdintzen noten den. Ez diot, erantzun dut emango. Bera bakarrik handan esan du. Izeiak ez, baina izeitzak etxea Julen igual esan barri zeu, ez? Hau dekau, artista. Bueno, en fin. Dago jurik ez zarramatu. Kontatu dena? Ez que gaur aizea sekretu guzti kontatzen. Denak kontatu ez daitezkenak ere, bai. Ez que... nik ez eta rapatu, baina igual dio, bale? Zerbaiten gatik idatzi dut eta ez dut esan mikroaren aurrean ez dutela rapatu. Sumaiarra naiz. Sumaiarra. Iseiak. Sumatze zaizu, bai. Wow. Iseiak ez dut rapatu bainik? Aritzak eta izeiak zuen. Apalatxe mendietan, aritzak eta izeiak oso zaharrak eta aspaldiko garaikoak dira. Izeiak edo izeiak, bueno, hortxe zan txistea. Julenek egin du, nik ez dut nire gain hartuko, Julenek egindako txiste baten ardura. Hori, doa laurretik. Bueno, jarretu ingo dugu. Hau dana ignorauko dugu. Bueno, esan bezala, igual divertigarria dela pentsatzea benetan existitzea hauek. Baina egia da, batzutan oso errealak diruditela kreatura edo espezie hauek. Mendizar hauek leku perfektua dialako hori bai sentsazio oso harraruak sentitzeko. Azkenean hanbeste urte eukita eta guendikan intaktu egon da esateu segituan igertzezula ze zarra idean mendi horiek eta pixo hori gainean zenitezula. Eta, bueno, badaudere bai fikziozko liburu asko bertan kokatzeanak, dokumentalak bai. Eta, bueno, olako paisaia batean, esateu badaola zerbait, humil egiten zaituna, oso txiki sentiarazte izuna, eta kanpoan zerbait oso ondia daola sentiarazte omen zaitu. Enaiz, eon, ni, apalatxetan. Jazta ni ere. Baina, bueno, Natural Geographicek esate bau, nik zenestu egoet. A ber, ikusgarriak, argazkietan behintzat ikusgarriak dira. Eta hori... Mendilerro oso ikusgarria da, ipatu duzu oso luzea, ez? Kanadatik Alaba maraino, kilometro ugari, ikusgarria izango da. Oain, zaten baiazu, daudela... ez dira estralurtarrak, dira beste zerbait. Izaki arraroak, paranormalak daudela, guaina pixka beldur gehiago ematen dit. Bai, eske, titueko bideoak benetan bildurra matue. Zazakitan, musikagatikan, edo igual, etxe baten kamera gauez grabatzen da kanpoa beira, eta patian ez dakiz ikuste ala hor, eta, bueno,
Bueno, a ber, iratin ere, Sajaun ibiltzen dela, eta esaten dute, eta bai. Aipatzen du, nik somatu non hau eta beste, ni galdu egin nintzen, eta bapatean, hola izaki handi batek bidea erakutsi zidan, horrelakoak, testigantza batzuk, badaude, hemen Euskal Herrian gertatutakoak. Beraz, agian, bai Apalatxeetan eta baita hemen, baditugu beste mota bateko izakiak. Bai, a ber, hemen, mendilerro hauetan txerokiak bizi izan zian bai urte askoz, eta behaiek bai bazeskaen espiritualismo hori, eta behaientzat mendi hauek sakratuak zian, zan bizitzeko leku bat bakarrikan, behain arbasoan espirituak bizi zian lekuare omentzan, eta, bueno, behaien kondaretatekan hasita, gaur egunaino, izaki pilo bat distingitzen mendia, baina behaiek bazeskaen behaien, ez dakit, arbaso hietatekan hartutako, adibidez, gizon garai, hombre alto izeneko kreatura hori, zala gizon oso alto bat, ibiltzezana basotikan, baso hori defendatzen, territorioa eskualde hori errepetatzen oro zigortzen, esango du, eta esate gaur egunde guandikan ikuste omen da, hau? Horri beste egun baten heldu beharko diogu Txerokien historiari, eta gaur egun Indiar Amerikarrek ze egoera bizi duten estatu batuetan, ze latza da, gogorra da, eta zapalkuntza jasaten dute, eta ustez gobernuak eskaintzen diete, horrelako pizgarri batzuk eta badituzte, baina oso egoera bitxia bizi du hango herri horrek, jatorriz bertan bertakoa den gaur egun Oklahoman bizi diala irakurriet, eta 200 urte baino gehiago diala itxoiten behiei balur bat emateko, eta bueno. Eta bai, Txerokiak alde bat alagata, gaur egune bai badaudela beste milaka esan dago hombre polilla eta gauza hauek, gero esatare bai Brown Mountain, lerruan kogota daun Brown Mountain hortan bai argi batzuk omen daude, luces flotantes eitzaienak, 1900eko benetik aurrea ikusi omen da, ikusi omen dira argi hauek, eta inorrek ez dakila esplikatzen zer dan, bapatean asaltzeiala, eta ez dakit hor, eske asko daude, osea, pilo bat existitzeia, badaude milaka bideo YouTubeen, I'm going to prove that no sé quién es real, eta da 20 minutuko investigazio bat. I'm going to prove that no sé quién is real. Hombre alto hau is real, eta basotikan bueltaka daude, erakutsi nahian hori egia dala. Ez dakit, asko daude, badaure bai kobazulo pilo bat, bertan proba oso raruak ikusi jala, ez dakit ze iritziak azuen, baina nik natzen iztu pixkataria. Iritzia baino daukat proposamena, eta da, bai zu eta bai goiuri aurten urrengo jabetetan estatu batuetara zoaztela, eta igual egin dezakezuela empirikoki frogatu ze gertatzen bertan, kazetaritza, lekuko kazetaritza egin. Baina nienoa, zonalde horretara? Nirez. A ber, barkatu, Appalachian Mountainsek zeharkatzen du estatu batuak, ez du lausten... Kanadatik Alabamara, baino alde batean bakarrik. Eskubiko aldeta. Hori da. Bueno, estado pare bat zeharkatu. East Coast, pare batez, nik zeharkatu behar dut, estatu batuk osoak. Barkatu, Alabama ez da East Coast. Bai, itenduleko horrela eta beran bukatzen dira, baina dago East Coastean daude. Eskubiko aldean da. Hain ez ikusten hemen, ez tezuela jundei. Por lo que sea. Por lo que sea, bai. Goizeko 11 ditugu eta azken orduaren bila egin behar dugu Salto Estudio Zentraletara, Eire Maia Manterola, eskerrik asko, eta tira, egunotan ikusiko dugu edo izango dugu, elkarren berriro. Bai. Eta esan dako, azken ordua Itxaso Leon lankideak ekarriko dugu, Itxaso Leon, egunon. Egunon, Inigo, bai, goizeko 11 diren honetan, kontatuko dugu diputatuen kongresuak tramitera onartu duela Kataluniako parlamentuak zigor kodea erreformatzea proposatzen duen ekimena. Pederastia delitu larriak preskribatu ez daitezen. Voxek izan ezik alderdi guztiek babestu dute lege proposamena. Eztabaidan ekintzaileak eta abusuen biktimak izan dira lege proposamena defendatzen. Gaur egun zigor kodeak ezartzen du adingabei egindako sexu abusuen kasu larrietan preskripzio epea 35
5 urtekoa dela, horregatik lege proposamenak 121.3 artikulua aldatzea planteatzen du, preskriba ezintasuna ezar dezan, adingabeen aurka egindako sexu askatasunaren aurkako delituen kasuetan baldin eta 5 urtetik gorako espetxe zigorra badute. Gainera, adingabearen lege aldatzea proposatzen du biktima adingabea den eta adingabeek egindako sexu delituetarako preskripzio araubide bereizia aplikatzeko. Horrela, delitu horien preskripzio epea 10 urtera artekoa da, biktimako 35 urte betetzen dituenetik aurrera, edo biktima lehenago hiltzen bada hilden unetik aurrera. Eta hildo berean kontatzea Betarrameko Notre Dame ikastetxeko biktimen eta kongregazioaren arteko topaketa bat prestatzen ari direla elkarrizketa eremu bat sortzeko. Luis Jonet Justizia eta Demokraziarako Institutu Frankofonoak hartu du iniziatiba, 1970 eta 2000 urteen artean, Betarrameko Notre Dame ikastetxean gertaturiko bortizkeria sexuala, fisikoa eta psikologikoa Baionako gobernuz kanpoko erakundeak ireki duen lan egitasmo berri batean txertatuko da. Biktimak laguntzeaz gain, bortizkeriak ez errepikatzeko lan egitea litzateke helburua. Eta gai atseginago bat, Baionako Gojira Gramietarako izendatu dutela Olimpiar Jokoetan eskinetako ikuskizunagatik, 4 kideek Marina Bioti opera abeslaria eta Victor Lemasne konpositore eta musika zuzendariaren laguntzarekin Mea Culpa kanta iraultzaile ospetsua jo zuten, kitarra eta bateriaren doinuekin, iragan uztailaren 26ko inaugurazio ekitaldian, aditu askok aitortu zuten metal musika estiloa musika panoraman jarri zutela Gojirako 4 kideek eta Baionako buruz entzundako iritziak eta kritikak oso onak izan ziren. Hori bai, Gojirak metalaren munduan oso ospetsuak diren beste talde hauek izango ditu aurkari, Judas Priest, Metallica, Knock Loose edota Spirit Box. Eta hauek esan da, ordu betean itzuliko gara eguneko informazioa edatzera, 12etan, ordura arte. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz gu aurrera, eta dagoeneko Sara Mansilla gurekin dugula, saria Gramiak zera Gojirak eramango ditu, akaso Sara Mansillak ere bai, baina momentuz soinu probariekin bar diogomen bigarren kafean berarekin, eta hori gertatzen den bitartean, Gartxotun zain letonak ondu duen, doinuetatik garatago podcast antzungo dugu, Ainara Unanoarekin izan zera Gartxot, eta labur-laburrean aurreratu zer entzungo duen entzuleak. Barkatu bat. Lasai, bai, beste behin azken aldian lanean eta ene kantaken emanaldiak prestagutu dudan pertsona izugarri bat izan da Ainara Unano, beste aktorea eta salsera eta sator jatorren atzean dagoen aktore ezin hobe batekin egin dut topo, berak esaten duen bezala, eta ikusi nion tatuaia baten arira badakit musika zalea dela, ez dut spoilerrik egingo, hemen azalduko digu zergatik, eta argatik bidaldu diot doinuetatik aratagora etortzeko proposamena, onartu du, eta doinu bereziak aukeratu ditu. Ongi etorri entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan telefonoaren bestaldean Ainara Unanoa dugu. Duela gutxi ezagutu dudan pertsona haundi bat da eta beste gauza askoren artean musikazale amorratua ere bai. Bere deskripzio txiki bat egin nahi nuen, baina telefonoaren bestaldean berak hobeto egingo du. Entzun dezagun. Ainara Unanoa naiz, artzaindarra, baztandarra. Gazte nahiko mugituen naizela erranen nuke. Nahiko salsera, irritea unitz gustatzen zait, musika gustatzen zait, antzerkia gustatzen zait. Aktorea naizela erraten alda. Euskaldune, euskaltzalea, eta uste dut erraten alko nuela ere lagunekin edo inguruko edo maite duten jendeakin leiala naizela. Arras intensa bai naiz, hoi ere nire aldeta kontra, baina nik uste dut aurkezpen bezala hausen. Bi bazu Ainara doinuetatik aratago saioaren aurkezpenetan rekordberria ezartzeatik. Eskertzen da halako azalpen sakonak ematea norberak bere buruaren inguruan, beraz mila esker hemendik. Orain, entzun ditzagun aukeratu dituzun kantu kutxunak zeintzuk diren. Lehenbiziko kantu aukeratu dutena Intense Kiss deitzen da, Piek deitzen den artista batena. Elitzondoko artista bat da, eta artista hundie den bezala sona oiniken handiagoa. Bi alde horietatik aukeratu dut. Alde batetik, kantu hau haitu nuen lehenbiziko aldien. Ez dakit xokean edo ez dakit gelditu nintzen, entzun nuen kantue gelditu nintzen, eta
Egon behar izan nuen rato bat, etxean xilxilik, ez nuen deus gehiago aitu nahi nuen nola bait digeritu aitu nuen hoi, zeiduritu zitzaiten pasada bat. Eta nik uste dut zautzen ez duzunek edo ez baduzu ez zautzen benpin merexi duela kantu hau aitu, eta inongo hitzik gabe aitzia gainera. Lasaitasunian, hartu volumen eman eta gozatu.
bigarren kantua aukeratu dutena, Beude berritxarrakena. Eta arrazoina unitzen gatik aukeratzen alko nuena da, baino aukeratu dut, alde batetik berritxarrak nire bizitzako soinu banda izan delako, edo olako zerbait. Eta bertze aldetik, ez da dila aria eten. Niretako esaldi bat baino gehiago delako. Zuan nire tatuaje bat badauket, esaldi horrekin, eta haunitz maite duten jendean letrakin idatzia. Hoi torri zait burure, eta bertze dozein berritxarreken bertze dozein aukeratzen alduen bezala. Hirugarren kantue aukeratu dutena da El Columpio Asesinon Toro. Kantu honekin oroitzapen haunitz bat ustelako, mota haunitzetakoak, bestan, lanian, etxean, kantu honek kartzen dazkiten gauz guztiak kontatuko banitu, igual bizpairu egunez solasian nahiko nintzen xildu gabe. Eta haunitz gustatzen zait. Eta bai ez, kantu hau haitzen baldin badut, ezin naiz geldik eta xilik egon. Behar dut kantatu edo. Eta dantza ere gorputzen mugiarazten dat, erua bezala. Neurri gabe. Hoy a divertirnos, yo te pintaré un bigote, necesito un buen azote. Maraca loca, piano ardiente, nunca fuimos delincuentes, gafas negras en la noche, vamos niños, sube al coche.
voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a Berlín, no quiero reproches. Carretera y spin toda la noche. Con amigos y extraños coincidimos en los baños. Siempre te gustaron largas, amarga baja, amarga baja. Ni valiente ni inconsciente, es la marca en nuestra frente. Amantes en el precipicio, no me vengas con que es vicio. No me vengas con que es vicio. No me vengas con que es vicio. Subimos hasta el cielo, caímos hasta el fondo, la apostamos siempre todo, bailando, danzando entre los muertos. Son de los cascabeles, mercaderos de Uralita rodean la ciudad. No caímos en la trampa, hemos visto la cocina y vuestros hornos. No nos gusta cómo huelen. Te voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a Berlín, no quiero reproches. Carretera y spin toda la noche. Te voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a Berlín, no quiero reproches. Carretera y spin toda la noche. Toda la noche. Bueno, eta laugarrena, azkena, nire etzaitela batre erreixain lau kantu bakarrik aukeratzea, baina bueno, hola, lehenbiziko aktore zaizketenak aukeratutut eta horrekin konten. Ba, azkena, Mi Revolución izena du, eta 4 pesos de propinan talde uruguaioan kantu da. Egia da talde hau ez nuela zautzen, berriki zautu dut, Elizondon egon direlako kontzertu bat eskaintzen, eta hain ongi pastu nuen kontzertu hortan, hain ongi, hain opari polite izan zen kontzertu hoi usteko aukera izatea etxeko atarien arteko moduan. Beraien abesti bat aukeratu nahi nuela eta, bueno, ba, Mi Revolución nire bizitzara duela gutxi urte batzuk, ja, 8 urte. Iritsi zen benetako revoluzio baten, oroitarazten datelako, ez? Eta revoluzioi da adi nire zakurre. Bizi aldatu daten zakurre. Ba, gora adi eta gora zu ere Ainara, horren gomendio ederrak gurera ekartzeagatik. Eta zuri entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar. Bagoaz, 4 pesos de propina taldearen Mi Revolución kantuarekin. Aio! Hoy la pelea que doy es quererme más. Hoy el grito que doy es silencio. Hoy te pido perdón si te lastimé el corazón. Hoy no quiero lo que me hace mal, lo oscuro del juego. Hoy que es tiempo de sanar las heridas del tiempo. Hoy que pronto será ayer, regálate el momento. Hoy, por
pude ver quién soy, conocerme más. Hoy que el veneno encontró su remedio, hoy me doy el perdón si me lastimé el corazón. Hoy vale más despertar que soñar en este juego. Hoy que es tiempo de sanar las heridas del tiempo. Hoy que es tiempo de ser. Goizeko 11:22 minutu, Sara Mansillaren gitarra klasikoa, gure off-bear zaharra eta mikrofonoa probatuta dauzkagu, eta doinetatik haratago honen ostean, bagara, arekin bere lan berriaren inguruan, murgiltzeko prest, hementxe naiz irratian, bigarren kafean, elkarrizketa akustikoan murgilduko gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Segituan izango gara prest, baina hemen ari zaizkigu pistak eta gauzak nahi ez bezala nahazten. Orain bai, bagoaz elkarrizketa akustikoarekin eta Sara Mansillarekin. Zerka izeneko disko berria orkestera gerturatu zaigu gaurkoan gurera Sara Mansilla. Maita Sun handiz ondutako 6 doinu berri 2019ko Talking to the Wall diskoaren ondorengo. Arima eta leku beretik jaiotokoak akaso, baina leku berrietara garamatzatenak. En cualquier lugar un aroma que me embriaga, me hace suspirar. Eta urte hauetan, zer? Somewhere else joan altzaigu urte hauetan? Ba else. Aztea eta garatzea da sortzailearen funtsa, eta ahora melodia berriak iritsi zaizkion honetan, pop adina soul, azken hauek adina jazz, eta dena biltzen duen sendotasuna aurkituko du entzuleak. 3 hizkuntzatan kantatutako hitzak lagun, baina hizkuntza unibertsalean ari den arima. Lainoari larion ura. Desea el sol, si siente el fuego ardiendo. Eta bueno, Without You falta zitzaidan zure abestien izen guztiekin hitz jokoa egiteko sarreran, Sara, baina ezin izan dut. Zure kriptonita izan da Gartxot. Bai, Without You ezin dugu bizi, Sara. Ongi etorri eta eskerrik asko gaurkoan gurera hurbiltzeagatik. Bai, inglesez jartzen dituzten tituluekin zailtasunak izan ditut. Zubezelako poliglota, anglo parlantera. Gaur osongi gora bat merezi duela uste dut, ezta? Gartxot bere burua gustatzen, once again. Hori da. Bueno, Sara, ongi etorri eta eskerrik asko berriz ere. Aizu, azken lanetik aipatu dudan bezala, ona, 5 urte pasaiera, etzara geldi egotekoa, badakigu, baina prozesu honetan zein sentimentu izan dituzun, galdetu nahi nizuke, hasteko zerka izenez bataiatu duzu disko berri hau, baina, bueno, 5 urte hauetan gertu ala urruti ikusi duzun, galdetu nahi nizu? Jo, izan da luzea ibilbidea diskoa atera arte. Eta ez da izan bilatutako zerbait, ez? Nik beti izan dut buruan proiektuarekin jarraitzeko nahia, baina azkenean bizitzak eramaten zaitu ibilbide desberdinetatik, eta batzutan ezin dira gauzak horren azkar egin, ez? Eta, bueno, pues, urte hauetan zehar ibili naiz, hori, abestiak idazten, bueno, musikenen karrera bukatzen ere bai, gauza pila bat egiten, baina, bueno, eta azken 2 urte hauetan ja hasi nintzen serio jartzen, eta lehen urtean ja sartu ginen grabatzera, eta, bueno, orain ja urte bete pasata, lortu dugu kaleratzea lana. Gustatu zait, kasu honetan, aipatu duzu, abestiak egiten ari zinela, bueno, hoiek lantzeko trebetasunak ere
hobetzen dituen ikasketak burutzen, baina serio jarri aipatu duzu. Kasu honetan, serio jartzea zer da? Musika zinguratutako bizitza batean, album hori sortzeko, serio jarri zer da? Ensaio batzuk, zure baitan abestien ordena, lagun izango dituzun musikariak, edo ez, serio jartzea zer den jakin nahiko nuke? Orain naizela pentsatzen, egia esan, serio jartzea izan da, ez bilatzea zaitasun gehiago eta erabakiak hartzen hastea. Vale. Ze azkenean igual nahi dezu urruti dauden pertsonekin grabatu edo ez dakizte gauza egin oso zailak dianak eta azkenean frenatu egiten zaituztela. Eta esan hona musika badaukat, jendea badaukat inguruan, medioak badauzkat, zaiatuko naiz hemen eta orain daukadanarekin lan egiten, porque eske bestela ez dugu inoiz ez erreingo. Hori, perfecto izatearen horrekin, azkenean limitea jartzen dituzu zure buruari, eta... Oso ados, eta gainera, kuriosia da sortu itere, mugaz, zure buruari jarritako mugez gaindi zegoen hori zer zen, hain beste erakartzen zintuena. Kaso, esperientzia berriak bizitzean nonbait, beste norbaitekin, musikari zari gara, leku ezari gara... Bai, egin bat pertsona zehatz batzuekin nahi nuelan egin, baina bakoitza zegoen, punta baten. Super lio, oso garestia da. Urruti dauden pertsonekin lan egitea, eta azkenean, konturatu nintzen bat zegoela, jende pila bat ere bai oso ondo intzezakela lana nirekin, ez? Eta lortu nuen, azkenean. Kostatu zitzaidan, baina lortu nuen. Bueno, eta hori aurrera eramateko jendea biltzen ari zinen bitartean ere, ze puntutaraino sortuta zenituen abesti horiek bazuten, ez dakit forma oso zehatz bat, edo bazara ere hori gero musikariekin partekatzean, ez dakit ez dizut portzentaia bat eskatuko, baina etxean ontzen duen Sara Mansiak gero abestian zenbat ikusi dezakegu etxean ondu duzun horrena eta zenbat gerora etorri diren ekarpenena. Nik beti esaten dut, nire lana ezinezkoa dela besteen lanari gabe, zeren nik egiten dut etxean, komposizio lan hori ez, eta egiten ditut partiturak eta baina gero nire buruan dauden ideiak beste pertsona batzuek ateratzen dute kanpora, ez? Nik aldiot esan bateriari, begira, abesti honetarako nahi dut honelako bateria bat, eta nik ezakit bateria jotzen, edo igual aldet idatzi, baina askoz azkarragoa eta politagoa iruditzen zait beste bati transmititzea zer nahi dudan entzun eta bere ideiarekin eta nirearekin bat egitea, ez? Eta azkenean hori izan da pixkat produkzio lana izan da zerbait organikoa, ensaiotan egindakoa gehien bat. Gero estudioan egon da aldaketatxoren bat, baina hori gehiago soinuaren inguruan, ez? Igual. Hemen aipatu izan dugu ere, eta honek balio dit zubi hori sortzeko, hemen askotan aipatu izan dugu musikari edo sortzailetan badaudela perfil ezberdinak, badaudela oso ez dakit pianoari lotutako pertsonak, gitarristak nola ez mendia baino gehiago, hemen ingurun abeslariaren figurare, baina oso interesgarria da ere, eta ez dakit honen galdetuko dizu, baina esan duzunaren arira, zu igual bazara ere ez dakit 360 o nola esaten den, pixkat goitik ez dakit denari begiratu nahi dion pertsona bat zentzu honenean diote, ez ematen du diktadore ezari garela, baina, aipatu duz, ni ere identifikatzen naizelako, ez dakit, ez gitarrista, ez kantari, baizik eta abestialen lerroratu eta horrelako, ni ere imaginatu naiz esan duzunean, igual bateria ondo ezin dut jo, baina marraztu ezaket edo esan diezaioket ondo jotzen du bati, sentitzen zara pixkate goiko perspektiba horrekin edo zu kantaria eta gitarra zalea zara eta nundako horre erosoen zara? Nik badakit ze puntutaraino jodezak edan gitarra eta pianoa eta igual, baino egia da nik ezin dudala horrela jo, ez? Baina azkenean aukerak edo hartu ditudan azkeneko hitzak izan direla nireak, ez? Baina, eske oso jende profesionalarekin egin dut lan, eta orduan beraiek oso ondo hartu dute nire ideia. Baina lertze izut ze esaten diazun, eta azkenean dela da decisiones.
erabakia. Hauxe. Bueno, oreka hori ere... Erabakiak denon artean, baina, bueno, izan naiz pixkat bai gidaria proiektuan. Eta hor ere, pentsatzen dute garrantzitsua izaten dela, eta sortea ere izango zenuen, oreka hori bilatzen, horregatik nioen oreka, zuk transmititu nahi duzuna, beraiek egiteko duten kapazitatea horietan puntu erdi bat aurkitza. Ez da beti ere erresa izaten, askotan norberak nahi duena, besteak ematen duena, hartu emanetan ala izaten da. Justo gainera, diska honetan nabarmendu nahi dut Nacho Sotoren laguntza. Gaur Nacho Sotoren laguntza zariko zara gainera jotzen. Zebera izan da hasiera batetik, pues gehien bat lagundu didena, ez? Gero besteek ere aportatu dituzte gauza pila bat, baina berak lagundu dit pila bat. Aipatuko ditugu denak, Nacho Soto izan da piano eta teklatuetan, Victor Villa eta Juan Oliveira gitarretan, Jorge Luengo basuan, Eneko Arbea baterian, eta Sara Mansillak, ahotsa, nola baite komposizia, eta beste guztia egin du, eta Victor Sánchezen laguntzaz, aritu dira elkarre etxeak, adunan dituen estudioetan grabatzen. Eta tira, ikusentzunezko atalari dagokionez, Adrian Moroti izan da lanaren azken emaitzaren azala eta formato fisikoa, argazkien eta diseinuen ardura hartu duena, eta oraintxe gure entzule eta ikusleek streamingez ikusi duten bideoklipa, Joaquin Markoak grabatu du, eta duela aste pasatxo argitaratu duzu, ez da izen baden denbora dara. Urriako 25. Bai, bostegun, bi aste hori da. Eguna ja ni idea. Bai, beraz, hortxe lantalde guztia ere azpimarratuta. Bai, gero egin marroen, baina eskerrik asko, Jake ari zinaten hemen, bateriari izaten diot hau, besteari izaten diot beste hau, eta pixketzena jarri dugu. Bide batez, orain zalantza nuen, nik sara ezagutu nuen duela urte desente Eijo Euskadiko ikasleen jazz orkestrarekin ari zela, abeslari, eta Eneko Arbea edizio hartan zegoen bateria jole, ez da? Horre ezagutu ginen ere, bai. Eneko ere orduztik ezagutzen dut, eta... Gero denek egintzen duten goi mailako ikasketen bideo hori, eta denek ez, baina askok bai, eta Eneko bideo horretan topatu duzu, esango nuke. Bai, eta orain toperaino dago. Bai, ikusten dugu, batekin eta bestearekin jotzen. Esperientzia politiak izan ziren eijoren nahiek, eta bida, oraindik edizio hartan ere Maia Lenteia bidez zegoen, saio honetan kolaboratzaile duguna, Aitor Zorzano zegoen, etxe honetan lagun, eta jende asko. Beraz, nik uste garrantzitsua dira ere bai, horrelako proiektu formatiboiek, oraindik goi mailara heldu ez diren, eta oso gaztetxo diren musikariekin, pixkate, Big Bang kontzeptu hori ezagutzeko, nahiz eta gero bideak beste espazio batzuetara eraman, baina, antxe, hau da lantaldea oraintxe, esarak duena, eta tira gartxot, segizula zain entrevistarekin. Laizter kantu bat eskatuko diogu, baina oraindik bai, pixkat, lehen kantua entzun baino lehenago, eta, ikasketen ekarpena, eta gero landuko ditu gu ere bai, zure ibilbidea, eta horrek ekarri dizuna. Baina, asko gustatzen zaitere, normalean, entzule asko gu bezalako frikiak izango dira, eta gauza askotaz aritzen gara hemen, baina beti, saiatzen gara ere, hain frikia ez den entzulea zaintzen, zen orain batek daki zein dagoen etxean zure musika entzuten, gure saioa entzuten, eta hor, labur, lehen abestia eskaini balionen, gustatuko litzaiake, hain aditua ez den entzule bati azaltzea, hitz xume eta sinplekin, zure iritzi apalean, disko honetan, zer eskaini nahi izan duzun, musikalki. Hau da... gu hemen genero askotazi azten gara, estribilloa, estruktura, horre harmonia, eta baina egunerokotasunean ulertzeko moduko hitzak erabiliko bagenitu, zerka album berri honek ze ezberdintasun ditu azkeneko Talking to the Wall erekiko? Nik uste musikalki helduagoa dela, politagoa, hobeto grabatu da dago. Askoz hobeto. Bai. Hobeto abestuta. Eta, pixkat emozioekin jolasteko diska da, ez? Identifikatuta sentitzeko, eta pixkat hori. Bihotzetik ateratzen den hori konektatzeko. Gertukoagoa, esango genuke, alako ez. Haizu, ze esplikazioa. Bai. Zaizu ideia ona irutu ere, gero gu frikeatzen hasiko gera, eta hemen, eta bakitza, piano eta harmonia, eta Nacho ere hor begira aukiko dugu, eta aukiko ditugu galdera sakonak, baina horrelako aurkezpen bat, behartzen. Eta nik egia esan, orain, esan duen honen arira ere galdetu nahi nioke, gogoan dut, Eijoko garaiaietan, Sara Baztela abeslari bat jasaren esparru batzuetan oso eroso sentitzen zena, oso kokatzen zuena bere burua, eta aurreko diskoak honek, esango nuke, igual registro zabalago batzuetara eraman zaituela, ez? Azken urte hauetan
bueno, hautsarekin espazio ugari konkistatzeko edo aukera izan duzula, ez dakizu horrela bizi duzun. Bai, eta askotan pentsatzen dut horretan, ze badirudi klasifikatu behartzarela gauza batean, eta bestela ezakizun ze zirkuitutan sartu, ze kontzertutara jun, ezakizer, eta ja utzi dut hori alde batera, eta esan dut, mira, ingo dut nahi detena, total, osea, eta saiatuko naiz, ateratzen dena estiloarekin relazionatuta edo letrak edo ezakizer, dena izaten zerbait nik gustokoa dudana, eta nire gustatzen bazait beste pertsona bati gustatuko zaio, eta horrela, jazta, ez diot buelta gehiago ematen horri, eske, erotu zaitezke. Erotu zaitezke bestera, ados. Aizu, uste dut, goizak 11:30 dituen honetan, igual, lehen kantu bat eskatzeko momentua iritsi daitekela. Zein izango da, Sara, bestuko duzuen edo joko duzuen lehen kantua? Joko dugu bat entzen dena, ahora. Oso ondo, zerbait kontatu nahi dio zentzuleari kantuaren inguruan? Beste aukera da, ez, entzutean nahi dut besterik gabe? Bai, ez, gustatzen zaita bestia, ze, idatzi nuen, Madrilera joan nintzen bizitzera hilabete batzuk, eta negon horrela bakarrik eta pixka triste iturri baten ondoan eserita, eta batzutan gustatzen zait grabatzen ditudan ideiak edo entzutea, ez, lasai nagonean edo autobusean nagonean. Eta kurritu zitzaidan letra iturriari begira, osea, ez da lo de la fuente imaginatu detelako, osea, eritan hor nintzen, ez, eta bueno, beti gogorarazten dut momentu hori buruan, horrela oso arratsaldea, daizer. Ados, zoaz gure set akustikora, Nacho Sotore pianoan prest daukagu, eta ahora da laizter entzungo dugun kantua. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Sara Mansilla eta ahora kantua. Emaiguzu segundo bat konfirmatzeko mikrofono guztiak irikita dauzkagula eta grabatzen ari gela, eta orain bai, nahi duzuenean. El agua de la fuente cae lentamente, de pronto me envuelve tu recuerdo, flota en mi mente, se posa justo enfrente y apenas me sorprende. Porque quiero tenerte ahora entre mis dedos.
Wow. Hortxe ba, Sara Mansillaren eta Nacho Sotoren lehenengo kantua, utziko ditugu gitarra bere tokian jarri, eta segituan izango gara Sararekin berriz ere, entrevista set honetan bueltan argiak biztuko ditugu, eta dena prest izango dugu, esan da bezala, entrevista setean Sara bueltan dugulako, Artxot. Bai, eta esan bezala leheno gainetik aipatu dugu, baina, azken urte hauetan ere esan diguzu zure gaitasunak edo jakindurian sakontzeko ikasketak egiten aritu zarela. Eta hau ere, lehenago galdetu izan diogu programa honetan, izan ere musiken eta alakotik pasatako batzuk izan ditugu, pasa ez direnak bezain beste ere bai, esan behar da. Eta, eziketa formal honek ze ekarpen egin dizun jakin nahiko nuken, eta pixkat jolas bat egin ere bai, zen, ematen digun guztiak kentzen digu zerbait, akaso denbora izan da bakarrik, edo dirua batzutan, baina hori galdetu nahi nizuke ikasketek, zer eman dizuten, eta zer kendu, eta orokorrean zer balantze egiten duzun ikasketak hasi baino lehenagoko Saratik gaur egun gora. A ber, nik horrela, zentzu orokor batean gehien gogoratzen dudana ikasteko esperientziatik izan da jendea ezagutzea, bestekin lan egiten ikastea, eta agian komunikatzeko tresnak hobetzea, ez? Igual intuiziotik ari zarenean lanetik, batzutan zaila da buruan daukazuna transmititzea. Eta orain, hori egiteko erresago da niretzat, ez? Edo beste musikariekin hitz egiteko, edo zer nahi dudan espresatzeko batez ere. Eta gero ere bai, azkenean, ibiltzen zarenean egunero abestiak prestatzen, ez daki zer, azterketa, lan bat, arreglos, ikasten duzu pila bat. Eta, zer kendu didan, ez dakit esaten. Horrela, izan da dena gehitu, egia esan. Igual, egia da, igual batzutan, egin behar dituzula gauza batzuk ez direla igual oso gustokoak, ez? Badaude zenbait estilo agian jazaren barruan, espezifikamente, direla, pixkat ez direla, igual nire gustokoenak abesteko edo. Baina, denak ematen dizu... Zerbait, ez da. Baita, perspektiba desberdinak ere, bai. Esaten nuezen, hemen ere aipatu izan da, musika universala den hizkuntza bat izanik, jende askok, ez dakit barrutik, ez? Sortzen den ekarpen natural horretatik egiten du, baina hizkuntza ulertzen goazen enean, eta ulertzen diot, dituen... aldaera guztiak, orain aipatu dituzu, eta jendeak teoria deitzen dio, baina, hizkuntzan beran sakontzen goazen enean, batek esan dezake, eta hemen esan izan da, batzutan igual, hizkuntza berarekiko inozentzia puntu bat galdu daitekela, eta inozentzia hori askotan badela ere, lehen esan duzun, iturri eder bat, ez? Eta hori hemen esan izan da, eta niri askotan, ez dakit horrelako galdera ikus bat sortu dit. Azkenean hizkuntza bat ulertzen dugunean, eta askotan ulertzez genuen leku batetik ari ginenean, gero ulertzen dugunean ea leku hori nolakoan, eta kuriosidadea handia sortzen dit horregatik galdetzen izun zen, hemen aipatu izan da, ez dakit, hori ez, kendu izan duela batzutan gauza guztiak ez dira, baina ulertzen dira zue, kodigoa ulertzeak kodigo horrekiko urrerapena ez da. Igual, egia da, egin behar dezunean zerbait eskatu dizutelako, eta ez zure barrutik ateratzen delako, ez? Momentu hortan, igual. Baina eske gero nik esan egunerokotasunean ez ditut horrelakoak egiten maiz. Eta gainera eske sentitzen naiz oso arraro, aste naiz egiten nirekin ez doan zerbait, edo inbiar da eta besti bat azte naiz abesti bat egiten eta ez ari gustatzen, kentzen dut, porque ez bada zeo zer benetakoa egiten, ez baten dit como rollo raro. Esto no mola. Hori edarra da, zen kodigo eta hizkuntza berriak ikasi, baina azkenean zure arima eta barruko ari entzuten oraindik ere hortan zara
iztuna hondiena, seke oso ondo. Estudioaren inguruan ere hitz egin nahi nuke, labur, baina hemen ere izan direlako estudioko bizipen hori gogotik eta beldurretik bizi izan duten perfilak. Okarrez banago, Elkar Estudioak adunan ireki duen epizentro berrian grabatu zuen, lehengoan Viktorrekin egon nintzen, by the way. Bertako lehenengo proiektuetakoa, ez dara main beste bide. Eta pixka bat, bizipen hori nolakoa izan zen galdetu nahi nintzen, bai maila pertsonalan, bai, kasu honetan inguratzen zintuen musikari taldearekin, berriz ere diot, estudiora joatea izaten delako batzuentzat jolastu nahi duten partidu berezi bat, eta besteentzat ebitatu edo saiestu nahi duten trantze txiki batzuk nola bizi duzuri. Pastatako esperientziatik, negon pixka, ostras, grabatzea gogorra da, eta segun non zauden, eta baina kasu hontan, iritsi nintzen estudiora, eske, egon nintzen hain komoda eta entzuten zen dena hain ondo eta ahotsa supergertu, que era como... Eske aldetemen, anaiz egon hemen, 2 egun jarraian abesten, naizela nekatzen, eta oso intensoa izan zen, baina Viktorrekin oso ondo eraman nintzen, eta berak ulertzen zuen oso ondo nik zer eskaten nion, eta así que izan zen... Maravilloso, así que a ver, noiz ditzen zuen zen berriro. Atentzio ematen dit, teknika duna abeslari batetik entzun da, ni behintzat sentitzen ez teknika gabeko abeslari, edo teknika gabe abesten duen horietakoa. Nire ez zaude bakarrik. Entzunaldi hon batek zenbat asetzen duen, edo zenbat lasaitzen duen kantakera. Nik taldearekin Iniarrak erabiltzen hasi naizenetik, eta dira azkeneko 5 kontzertuak, pasa ditut 20 urte abesten Iniar gabe, kontzertuak bukatzen ditut askoz osoago. Jo, eske soinua da dena. Grabeetan zaudenean eta bandaren soinu horrekin gutxi entzuten zarela eta grabeari atera nahi hor zerbait. Eta izan da zerbait oso duela gutxi, naizelako inoiz kontzeptualki romantizismo alde hortatik, Iniarraren oso zale izan, baina izan da momentu bat, esan duela, eske entzuten naiz bikoitz. Eske gertatzen dena da, fizikoki nahi badezu zure ahotsa gehiago entzun, indar gehiago egiten dezula, eta azkenean konstrikzio horrek ez dizu laguntzen. Ez como, limazea futbolaria eta te das patadas en el tobillo. Ez que da justo beharrez dezuna. Ondo entzutea da ezinbestekoa. Eta estudiora eraman dau, normalagoa dala, igual ondo entzutea zure burua, baina zure burua entzutea nahi ezun teksturan, nahi ezun rever kopuruarekin pixkat azken produktutik gertuago edo, bada. Galdera bat, zer da teknikarik gabe abestea? Zuk eta nik abesten dugu teknika berdinarekin. Ez. Sarak ikasi du teknika bokala. Bueno, eta erakutsiko du akaso ez dakit. Bai, egia da kantatzearen bidez nik diafragmaren erabilera nolabaiteko bat egiten dudala, baina inoiz naiz hasi pentsatzen seno paranasaletan kokatzen dudana, hotsa irikitzen dudan espazio hori guztia, bai. Badakit irakasleen beroketak egiten, erakutsi dizkitelako norbaitek eta egiten ditut. Hemen goizetan saio hasi aurretik barre egiten didate, baina hori biltzen ez eta kantu teknikako gauzatxo batzuk egiten, baina nik ez dut kantu ikasi. Gartxotek ustut ere ez. Hori da guretzat kanturik gabe. Ez teknikari gabe. Teknikari gabe, zientziari gabe bezala. Ados. Igual teknikaren kontzientzia gabe, ez? Hori da. Horregatik egiten un galdera, haian teknikaren kontzientzia gabe, baina bakoitzak baditu bere, ez duzue berdina abesten eta bestera aurretik ere ez duzue berdina egiten, eta orduan badago nahi gabeko teknika bat. Sara hemen dagoela baliatuta, garatu daiteke nahi gabeko teknika bat? Nik uste dut bakoitzak abesten duela alduen bezala, eta gero ja, igual ikasten zoazen inean, ulertzen dezu zer egiten dezun, eta horren arabera hartu dezakezu erabaki bat edo bestea, ez? Eta kasu igual ikasten dezu, baina esplikazioa emateko edo kanpotik entzun duan arabera, igual askotan ez zara kostiente hori zer den, baina ikasi duzu. Bai. Orduan... Bai, eta hotx igual kolokatzen duzu. Eta gainera hotxarena imitazioz, eta... Ojo, igual uste deguna, baina teknikoagoa garela. Titular hori. Gauza esango dizut, nik zugan gartxot bai ikusten dut gehiago ez dakit, kolokazioa, falsetearen kontrol hori, oso registro zabala dokazu, oso tesitura zabala dokazu, nik pixkat
etorzeit askotan Kike Gonzalezen letras cantando de garganta. Kantatzen dut pixkat datorkidan bezala, esango Bai, nuke. gehiago. Gatxot, ni hasi nahi zau esaten pixkat zuek txalotzeko modura edo, en plan, baiet, Eskerrik asko, uste Juri. duzuena baino gehiago, baina bueltan etorri zait, zein jogok esan duen lehenengo hitza izan da, nik abesten dut, zuk bezala teknikari gabe. Eta botan hau horrela Bueno, jo, iskinera zigortuta. Etzen asmo ego Juri, baina esan nahi nuen, ez dudala ikasi kantua inoiz, zuk ikasi ez duzun bezalaxe, besterik gabe. Eta, Sara kantu ikasi duen urrian, eta iruditzaidan, badagoela. Kasu honetan, ikasi edo ez ikasi azkenean importantena da, horra eta beran ja jartzen naiz modo profe, minik ez hartzea. Gero ja estiloa edo ahots mota edo airea edo ez airea edo ja pixkat pertsonalagoa da ez baino. Bai, eta aldortatik nik urteekin bai ikasi dut, 3 kontzertu jarraian egin eta irratsaio bat egunero egin eta hotsa mantentzea. Pues orduan zeo zer egongo da hor. Zeo zer egongo da, kolokazio puntu bat zerbait, baina zientziarik gabe. Jakin gabe zer ari zaren egiten, hortara nindoan Juri. Eta beraz, ez gauden gaizki. Ados gaude. Badakizu zertan gauden ados ere? Zertan. Momento iritsi dela sarraskirako. Zure teknika berezia martxan jartzeko Juri. Sarraskia. Sarraskia tartean letraak azertzen ditugu eta galderak egiten ditugu eta tartea iritsi da galderak egiteko. Aipatzen duzu abesti batean Fighting Against This Ghost That Kept Heart in My Head, ez? Nire burua mintzen duten mamuak, beste batean Your Height and Strength, ez? Zure izkutuko indarra, iruditu zait, gero hormak, pixkat osasun mentalaz asko hitz egiten duen diskoa dela. Helburua zen, nahi gabe egin duzu, gaia puri-purian dago, azkeneko urtetan askoz gehiago hitz egiten da osasun mentalaz. Sentitu duzu horrelako bultzada bat osasun mentalaz hitz egiteko, edo da sortu dena eta listo? Eske, nik erabiltzen dut musika eta komposizioa askotan barruan dakaten ateratzeko. Eta bainaiz oso gauzai buelta asko ematekoa, eta asko pentsatzekoa, eta hori mugak jarri edo kendu lehen esaten genuna. Orduan hortikan datortena, ez? Horregatik diot, benetako sentimenduak direla diskoan daudenak. Zun abestian Flame, sugarra aipatzen duzu, eta gero uste dut zerkan baita Quien desea el sol, si tiene el fuego ardiendo por dentro. Zuarena errepikatzen den kontzeptu bada, horren inguruan galdetu nahi nizun, nahi gabe izan dago ere, nahi eta... Bueno, eske zuak badauka horrelako berotasunaren sentsazioa, ez? Dala, irudi oso indartsua dela, uste dut. Eta gero beste abestian esaten duzu ez dagoela zu helduko zaituen adina indartsu den katerik, ez dagoela ezer zu bera ekarriko zaitunik, zuk gabe ere munduak jarrituko duela guelta ematen, iruditu zait oso abesti, Without You abestia da, oso abesti indartsua eta oso, ez dakit, aldarrikapenetik eginda eta jendeari boterea emango diona, hortik sortua da. Bai, kuriosoa ze abesti hori idatzi nuen pentsatzen, azkenean nobio batekin utzi nuen, ez? Eta iruditzen zaidan berari ez zitzaiola inporta, ni ondo edo gaizki nengoen. Orduan da pixkat bere aldetik idatzitako... Hori da musikaren magia, ez? Idazten duzula gauza bat alde batetik eta gero beste entzuleak hartzen duela bakoitzak bere pentsamendutik. Hori oso asko gustatzen zait. Oso, no? Sarraskia gaindituta, eta azken 4 minututan murgiltzear gaudela, azken kantua eskatu behar diogu Sara Mansillari, eta Kerespaniz lainoen ura izango da, orain eskeniko duzuena. Azalpenik behar donek, Sara? Bueno, ada pixkat berriz sortzearen hori, ez? Como renacer de las cenizas, berriro zuarena. Errautxetatik birsortuta dator Sara Mansilla. Mila esker gurera gaur hurbiltzeatik, baita Nacho Sotori ere bai, gaur pianoan, gure off-ber zaharrean izango dugun beste pianista handi bat, eta posten gaitu. Bioi mila esker, nahi duzuen arte, eta gozatuko dugu orain lainoen urarekin.
Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Sara Mansilla eta Nacho Sotoren eskutik, lainoen ura, nahi duzuenean bikote. Dauden egoak askatu eta igo gora igo lainoen barruan dagoen ura barnera sartzen uzten badut agian euriak hasiko ditu herriz arimaren erdian Sara Mansilla eta Nacho Soto eskerrik asko dioi, eta entzuleok orain bai. Agur esateko ordua dugu, informazioaren txanda hemen Naiz Irratian bihar goizeko 10:05 izango gara buelta, ondo izan. Keep calm and bigarren kafea.